Aguantamasei minutu, ya. Aguanto lo que sea. Ordu bete... Ordenadorian sartzeo. Amarena gantia
da. Euskal presoak ezin da esan, euskal presoak ezin da esan. Euskal presoak ezin da esan, euskal presoak. Eta bueno, lagun bat dut zaigu esan gizu bat egiteko. Aurkezpenik bezuak nuevo katuak. Etxena! Etxena! Bueno, euskal preso, nire preso dugu izuzen dut da, bereziki, Marquina eta Nea Antibai guztuko, preso guztuei. Gure lagun harrik eskatuta, cada los partes. ¡Escape más cómodo!
Bersama berdua Inigo, Amoloko, Protocolia. Eta bereziki bertola ordutu zale guztioi. Zereztuta Amoloko bukatzea zutagan eta Amoloko bezala.
Gutxi eta segida. Ezean zen osko dago. Hortxe joko.